Egunon eta ongi etorriak hemen gaur prentza horrekontara bildu zareten guztioi. Gaur, kultura politiko demokratikoaren inguruan 16-17 urte bitarteko ikaslei zuzendutako proiektu esperimentala aurkezten dugu. Nirekin nire eskubira Aider Mendoza Batzar Nagusietako presidentea eta ezkerreta Iker Alustiza Ezizer enpresako ordezkaria ditut. Egungo eta etorkizuneko gizarte kohesioa bermatzeko beharrezkoa da politika aldatzea eta demokratizazio handiagoa sustatzea pertsona guztiek parte hartzeko aukera izan dezaten, aukera berdintasunean, esparru politikoa, sozioekonomikoan eta kulturalean ere. Kultura politikoa eta demokrazia sakontzeko programa izenekoa 2016 urtean abian jarri genuen, Batzar Nagusietan ordezkaritza duten alderdi politiko guztien artean etengabeko eztabaidarako foro bat sortu genuen, lurraldea kultura politikoaren ikuspegitik zituen erronkei aurre egiteko. Elkarrizketa zailtzen zituzten, egoera koiuntural horiek gainditu ahal izateko. Eztabaida foro horretan, Gipuzkoaren kultura politikoari buruzko azterlanaren oinarriak adostu genituen eta eseraman zitzaio lehen faseari, hau da, ikerketa faseari. Gipuzkoaren kultura politikoaren inguruan egindako ikerketen eta hausnarketen ondorioz, jakin badakigu, ikerketa horreko urten amaieran aurkeztu genuen eta hausnarketa partea 2018 urtean zehar egin gendun eskualdez, baino ikerketa horiek esaten ziguten tarte handia dagoela herritarren eta alderdi politiko eta instituzioen artean. Nahiz eta oraindik ere herritarrek, gipuzkoarrek demokrazia balioan jartzen zuten eta gertuko instituzioetan batez ere nahiko konfidantza altua edo nahikoa mantentzen zen. Gazteen kasuan, nahiz eta gai sozialek inportatzea duten eta gaztentzako gai sozialak importanteak diran, urruntasuna azaltzen dute bai alderdi politikoetara, bai politika momentu honetan ulertzeko dauden moduetarak eta baita ere instituzioekiko. Beraz, gure helburua, Gipuzkoako Foru Aldundiaren helburua izan da kultura demokratikoa sustatzea, ez soilik motivazio politikoko indarkeriaren aurrean gure herriak sufritutakoari aurre egiteko, baita ere herri bezala ditugun etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Gipuzkoan hitza da, eta konfiantza nahiko handia du bere instituzioetan, lehen esan dudan bezala, eta komunitatean, batez ere konfiantza handia du komunitatean, eta izate horri komunitatean dugun implikazioari eutsi nahi diogu. Komunitatearen dugun konfidantza hori baita gure identitatearen ikur. Honela, Demogazte ditu dugun herritartasun demokratikorako hezkuntza programa esperimental bat abiatu dugu, gaztei zuzenduta, lehen esan dudan bezala, eta prestakuntza hori oinarritzen da eskubide eta ardura demokratikoen eta parte hartze aktiboaren hezkuntzan, gizartearen alderdi zibiko, politiko, sozial, ekonomiko, juridiko eta kulturalei dagokionez. Programa hau 4 ikastetxetan burutzen da, Lauaizeta Donostian, Lizardi Zarautzen, Herrikide Tolosan eta Zumarraga eta Aurretxuko ikastolan. Ikastetxeak aukeratzerakoan lurralde orekak kontutan hartu dugu eta eskola publiko zein kontzertatuen arteko lagin bat izatea. Programa Batzar Nagusietan pleno batekin amaituko da eta bertan ikastetxeek alderdi politikoen rola beteko dute aurretik eskolan egindako prozesuaz baliatuz, gero Ikerrek hobeto esplikatuko du orain momentotan ze prozesu egiten ari gira eta nolabait plenoa izango da prozesu guzti horri amaiera emango diona. Nabarmendu nahi dut herritar aktiboak prestatzeko dugun beharra, beren eskubideak ezagutzen dituzten herritarrak eta beren betebeharrak betetzen dituztenak. Erabakiak beren kabuz hartzeko gai diren herritarrak, espiritu kritikoa dutenak, guztion onura lortzeko inplikatzen direnak, baliok demokratikoak defendatu eta proiektatzen dituztenak. Eta noski, aukera berdintasunaren eta aniztasunaren errespetuan alde borrokatzeko prest daudenak. Populismoi aurre egiteko, gure etorkizuneko herri demokratikoa eraikitzeko herritar aktiboak eta prestatuak beharko ditugu eta gure ustetan behintzat ezinbestekoa izango da kultura politiko demokratikoan orain inbertitzea.
Euskaraz esan dudan bezala, el objetivo de este programa experimental es desarrollar estudiantes con pensamiento reflexivo, crítico y analíticos, conocedores de su entorno social para aportar los cambios y soluciones sustantivas a las necesidades y retos del futuro. Los jóvenes de hoy serán los líderes del futuro y su formación política y democrática es necesaria para consolidar la convivencia de nuestro pueblo y su futuro democrático. Resolver conflictos de manera no violenta, argumentar para defender el propio punto de vista, escuchar con respeto y comprender los argumentos de los demás, analizar de una manera ética las alternativas y asumir responsabilidades compartidas son algunos de los aprendizajes que pretendemos con este programa. Como he dicho al inicio, el programa comenzó al inicio de curso en 4 centros escolares y finalizará con un pleno en Juntas Generales en enero. El tema elegido para el debate y para el proceso de reflexión son las migraciones. Creemos que es un tema de actualidad, de futuro y que hay que abordar de una manera democrática. Bueno, programa hau esan dudan bezala eta denbora guztien esan dudan bezala, batzar nagusiekin ezinbesteko elkarlanarekin egiten ari gara eta laguntza hori ematen eta babes hori ematen ari dira eta gurekin dago batzar nagusietako presidentea eta berak azalduko digu, berari hitza emango diot. Bai, eskerrik asko, Maribel. Egun on guztioi eta eskerrik asko honea etortzeagatik. Egia esan guk legealdi hasieran ikusi genuen behar bat bazegoela ez bakarrik erakundea, Gipuzkoako batzar nagusiak ezagutaraztea, baizik eta ariketa praktikoak ere egitea Gipuzkoako batzar nagusietan. Hor alternatiba ezberdina genuzkan, marketing kanpaina bat egin genezaken, baina pentsatu genuen ez zela hori egokiena, eta pentsatu genuen izan zen, gure ikasleek eskoletan erakundeak nola funtzionatzen duten eta zeintzu diran ikasten nahi dianez, gutxi gora bera 3. DBH-en ikasten dute hori, aukera bat izan zitekela ikasleak behaiek gonbidatu batzar nagusietara eta saio praktiko bat egitea behaiekin. Bueno, saio teorikoa, gehiago praktikoa baino. Beraz, eskola guztietara eskutitza bidali genituen eta egia esan 100 ikasle etorri zaizkigu batzar nagusietara legealdi honetan erakundea bera ezagutzera eta gurekin saio bat egitea. Normalean legelariak eta ni neuk hartzen ditugu eta saio txikiak ziren arren, gaur egun 2 ordu, 3 ordutako saioak bihurtzen nahi dira, nik ez dakit edo gehiegi hitz egiten dudan edo galdera gehiegi egiten dituzten beraiek ere. Egia esan oso pozik gaude kontu honekin, ze galdera asko egiten dituzte, ez dute bat ere ezagutzen, ez bakarrik gure erakundea, baizik eta orokorrean erakundeak nola funtzionatzen duten, eta zeintzu diran, urruntasun handiz ikusten dute guzti hori, eta guretzako oso gauza positiboa da. Bestaldetik, Maribelek saio hau egiten du talde politikoekin batzar nagusietan kultura politiko-demokratikoaren ingurukoa, eta hor ikusi genuen aukera on bat zela teoriatik praktikara pasatzea. Alegia, ikasle horiek ez bakarrik gonbidatu batzar nagusietara eta erakutsi zertzen gure erakundea eta baizik eta beraiek ere politikan parte hartzezaten. Politikan edo behintzat ariketa bat egin zezaten. Orduan, 2 gauza egoki ikusten ditut honetan, praktikara pasatze honetan, alde batetik da, erakustea edo behintzat ikustea politikan aritzea zer den eta bat irakatsi nahi dieguna 2 saiotan, urtarrilean osoko bilkura bat egingo dute, baina bihar batzar nagusietan hartuko ditugu ikasle guzti hauek esplikatzeko eta bat prestatzeko urtarrileko saio hori, eta esplikatu nahi diedana da politika on bat nola egiten den, edo nola egituratu daiteken politika on bat. Alegia, politikak zertarako balio duen eta nola gauzatzen den ondo edo nola egin behar den ondo. Maribele berak ere aipatzen zuen, ez? Elkarrizketaren bitartez, hau da. Hitzaren etxean egongo gera eta hitzaren bitartez, elkarrizketaren bitartez, saiatuko dira talde politiko horiek edo eskolatako talde horiek beraien artean adostasunak bilatzen. Ez dute soilik diskurso bat egingo, ez dute soilik beraiek aurretik etxean prestatutako diskurso bat egingo, baizik eta gero ere saiatuko dira ebazpen proposaren baten bitartez eta horri aurkeztuko dizkioten zuzenketen bitartez testu bateratu bat bilatzen, edo ez. Hori da azkenean, batzar nagusietan guk egiten deguna. Adostasunak bilatu, batzutan aurkitzen dira, eta beste batzutan ez dira aurkitzen. Beraz, saio praktiko hori egingo dute. Alegia, nola batzutan eskuzabaltasunez aritu behar den ere bai, alegia bakoitza bere sinismenak edo pentsatzen dituenak alde batera utzi behar dian batzutan, adostasun bat bilatzeko, batzutan adostasuna hobea dalako bakoitzak beriari eustea baino, baita ere, behar danean, bakoitza beriari eustea.
Ze sinismenak ez dira beti alde batera utzi behar. Orduan, saio hori egingo dugu urtarrileko osoko bilkuran, eta bihar hori erakutsiko diegu. Baina gero ere, edukia oso importantea iruditzen zaigu, alegia, migrazioen inguruko eztabaida. Ez da edozein eztabaida. Maribelek zioen bezala egunerokotasuna handia duen gai bada, eta egunerokotasuna izateaz aparte, nik uste dut gure kontzientziak astintzen dituen gai badala ere bai. Alegia, horrekin ikasiko dute elkartasuna zer dan, herritar izateko bertan bizitzearen nola nahikoa izaten dan, ze sufrimendu ekartzen duten onuntza etortzen direnean, alegia ez datozela nahi dutelako, baizik eta alde egiten ari dira gerratetatik, eta nola beraiekin nola jokatu behar dan, nola jaso behar ditugu modu egoki batean, gurean gustora bizitzeko eta guztion artean herri bat nola sortu dezakegun, ez? Danotzako ona izan daitekena. Beraz, bi arlo horietan alde batetikan politika nola egin, elkarrizketa nola burutu eta bestetikan gaia nola jorratu behar dan eta gaia daukan garrantzia kondutan eukita, Batzar Nagusientzako benetan ariketa oso importantea da. Talde politiko guztiak gonbidatuko ditugu bihar ere bai, batzarkideekin ere solasaldi txiki bat eduki dezaten, ez? Ikasteko edo ezagutzeko gertutikan nolakoa dira, nola ikusten duten beraiek beren lana, eta nik uste benetan fruitu oparoak eman ditzakela bai biharko saioak eta baita osoko bilkurako saioak, beraz hartu eman hau Batzar Nagusien eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik importantea izango da, eta nola ez Iker zuen lana ere bai, ze etortzeako lan desente egin beharko dezute alde batetikan espiritu kritikoa Maribelek beak aipatzen zuen bezala, eta gero ere bai erakundeak zertarako gauden ere ikasteko. Beraz, hemendikan aurrera Iker esplikatu nahi baldin badezu, egiten dezuten lan hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ider. Egunon. Ez izer belkartetikan nator, aipatu duten bezala, eta proposatu zigutenean programa piloto hau egitea, pixkat bate etortzen zen gure lan egiteko moduarekin eta egindako ikerketa horietatikan hipotesi horiek kontrastatzeko nahi horrekin ez da. Orduan guk funtzionatzen dugu batipat egiten ikastetik eta oinarritzen gea giza eskubideetan. Orduan ikaragarri ondo uztartzen zela pentsatzen genuen eta urteak daramazkigu herritartasunaren inguruan eta lanean, eta orduan proposamena egin genuen. Eta azken finean proposatu duguna da gerturatzea ahalik eta gehien praktika, eguneroko praktika politikoa ikasleen gana, baina horretarako noski aldez aurretiko oinarri bat behar dute, ezagutza bat behar dute, eta esan bezala programa pilotu honetan 4 ikastetxek parte hartzen dute Gipuzkoakoak, Zumarraga Aurretxoko ikastolak, Zarauzko Lizardi Institutuak, Tolosako Herrikidek eta Donostiako Lauhaizetak. Orduan, saiatu gerana da lehenengo 3 saioetan gaiari sarrera egiten, kontzeptuetaz hitz egitez, erakundeak zer diran eta ikus ditzaten, eta geharekin egindako 3 saio horiek eta gero aukeratu egin dituzte 8 ordezkari. 8 ordezkari horien artean 3 ordezkari politiko, rol joku bat izango baliz bezala, baina ez da joku bat, baizik eta praktika serio bat. 3 ordezkari politiko, gero lobiak edo indarguneak izango liratekenak, sindikatuak, enpresariak, bestelako eragileak, eta azken finean isladatu nahi izan dugu, errealitatean den bezala, eta 8 ordezkari horiekin beste 4 saio egin ditugu, edo egiten ari gera. 3, nun ja gehiago zentratzen gean irizpidea sortzean, gai baten inguruan, oratoria garrantzitsua da, nola azaltzen ditudan, nola defendatzen ditudan, ze feedbacka egiten didaten nirekideek edo aurrean ditudan bestelako presio taldeek. Eta azken finean, helburu nagusienak hoe dira, gerturatzea kultura politikoa eta beraiengan, bai espiritu kritikoa, eztabaidak egiteko gaitasuna, adostasunetara iristeko gaitasunak eta lantzea. Orduan, etengabe komentatzen dut, programa pilotu bat dela, ez ezagun espero ere oraintxe hemendikan politikari batzuk atera daitezen, ez? Baizik eta
jolas edo praktika horren bitartez gerturatu ditzagun bai erakundeak eta kultura politikoa sustatu dezagun beraiengan. Orduan, gelditzen zaiguna da Batzar Nagusitara jutea bihar nun formakuntza bat jasoko duten nola funtzionatzen duten, baina hori ordezkariak bakarrik juten dira. Eta gero urtarrileko saioan ja osoko bilkura egingo dugu, nun defendatu beharko duen ikastetxe bakoitzak, ordezkari bakoitzak, beraien proposamena edo egin duten hausnarketa gai honen inguruan, kasu honetan migrazioak eta egia esan puri-purian dagoen gai bat da, baina guri gaiak bere hortan ez da gehien inporta zaiguna, nahiz eta oso ondo etorriko dan eta puri-purian dago. Azken finean da izan dezagun gai bat aukera emango diguna guzti hau praktikan jartzeko. Eta programaren bukaera izango litzateke behin Batzar Nagusietako saioa burutzen dena osoan, ekarpenak egiten dituztenean, ateratzen dutenean idatzi eta bueltatu dezaten beraien ikastetxeetara, han hasieran parte hartu duten beste ikasleek eta beste mailetakoei aurkeztea zein da beraien lana, bozkatua izan dadila ere beraien lana, ordezkari bezala, eta gerora egingo duguna da pixkat hausnarketa ondorioak aterako ditugu, abia puntutikan hipotesi horiek berresten diran, ze ondorio ateratzen ditugun, ze proposamen egon daitezke alor honetan lantzeko, eta horren sozializazio bat egingo da, hasiera baten politikariekin eta parte hartu duten ikastetxetako profesionalekin egingo dugu gogoeta eta hausnarketa hori, eta gerora horren publikazio bat edo egiteko asmoa dago. Eta hoxe da programan egiten duguna. Ikusten dezuen bezala, prozesu baten hasiera erdi fase batean edo erdi puntu batean topatuko ginateke eta guretzako prozesu honek inportantzia du eta gero ere kontu emate hori. Ikerrek aipatu duen bezala, demokrazia ariketa bat egin behar dute. Azkenian, ez da bakarrik prozesu guztia, baizik eta gero beraien ikastetxeari herria izango baliz bezala devoluzio bat eman behar diote, eta beraien konfiantza ere irabazi behar dute. Beraien egin duten ariketa demokratiko horren konfidantza ere irabazi behar dute. Hau da politikan gertatzen den bezala, urtean behin hauteskundeak direnean. Azkenian, kontu emate hori ere egongo da. Ez dakit zuetako norbaitek galderarik duen, edo? Mañana vamos a tener una formación en relación al pleno que vamos a tener en el mes de enero. Los grupos políticos, por una parte, conocerán cómo es el funcionamiento de las Juntas Generales de Guipúzcoa, aunque previamente Iker y sus compañeros ya les habrán explicado con detalle cómo funciona, pero mañana haremos un ejercicio un poco práctico, lo que es una propuesta de resolución, lo que son las enmiendas, cómo se negocian y demás. Yo creo que en el mes de enero tendrán dos aprendizajes fundamentales. Por una parte, cómo funciona una negociación parlamentaria, es decir, cómo muchas veces cada uno tiene que ser también un poco generoso con respecto a sus principios o con respecto a la posición política que tiene con respecto a un tema, puesto que si quiere llegar a acuerdos tiene que ceder en ocasiones. Entonces, tienen que aprender a ceder cuando sea necesario y otras veces mantener su posición, puesto que se consideran que es inamovible o toca unos principios que ellos no quieren, de los que no quieren renunciar, ¿no? Entonces, yo creo que es un ejercicio práctico importante con respecto a lo que es una negociación parlamentaria. Como en casa, muchas veces cuando queremos negociar algo, tenemos que ceder o no. Eso lo sabemos muy bien cuando estamos negociando con hijos e hijas, ¿no? Hay cuestiones que se pueden ceder y otras que no. Pues yo creo que mañana ese ejercicio práctico lo van a aprender muy bien en el Pleno. Y con respecto al contenido del debate, las migraciones, considero que es un tema importante no solamente porque es de actualidad, sino porque es un tema que toca también, porque es un tema muy humano, no es un tema únicamente de actualidad, sino que es un tema muy humano. Es gente que escapa de las guerras, es gente que viene no porque quiere, sino porque no puede seguir viviendo
viviendo en sus territorios de origen. Por lo tanto, tenemos que, por una parte, ser solidarios y acogerlos también de la mejor manera posible para que la convivencia sea buena y que entre todos podamos formar un buen país, ¿no? Podamos convivir de la mejor manera posible. Por lo tanto, yo creo que el aprendizaje también de la solidaridad y que son personas igual que nosotros y que nosotros también podemos encontrarnos en la misma situación, porque muchas de las personas que vienen no pensaban hace 10 años que pudieran encontrarse en esta situación. Y esas personas tienen hijos igual que tenemos nosotros y les quieren tanto como nosotros a los nuestros. Por lo tanto, la solidaridad es fundamental y sobre todo también aprender a convivir y que conviviremos entre todos. Por lo tanto, yo considero que los dos aspectos son importantes. Por una parte, el aspecto práctico del tema, lo que es una negociación política, es importante saber dialogar, que el diálogo es fundamental. Además, en este país yo creo que es importante, ¿no?, la importancia del diálogo, que las cosas se consiguen a través del diálogo y no a través de otros métodos. Y, por otra parte, el tema en sí, el de las migraciones. No sé si me ha quedado alguna cosa que querías que repitiera. A lo mejor un poco lo de que cada grupo, cada colegio va a ser un partido político, o sea, que van a, por así decirlo, yo es por lo menos lo que he entendido, reproducir en sí lo que sería un pleno ordinario de efectivamente. Bueno, yo creo que eso está por definir y lo tendré que trabajar con Iker y con Maribel, pero yo la idea que tenía era que cada escuela fuera un partido político. Yo la idea que tenía era, bueno, pues, una propuesta de resolución con el logo de las Juntas Generales y luego con el logo del centro escolar como si fueran un partido político y asumir ese rol completamente, de manera que, bueno, cada uno tenga también una representación que igual tendremos que elegir al azar, porque claro, el número de junteros son 51, siempre tiene que ser impar para que no se den para que no se den empates. Entonces tendrán que asumir también ese rol de también saber la fuerza que tiene cada grupo político. No es lo mismo un grupo político con 18 junteros que un grupo político con 5. Por lo tanto, cuando se negocia, tampoco se negocia siempre de igual a igual. Se negocia sabiendo si estás en posición de fuerza o no. Por lo tanto, van a tener que reproducir también ese papel, que no es solamente algo que ocurre en política, sino que en la vida también pasa en muchas ocasiones. Entonces, bueno, pues es ahí donde es fundamental saber negociar cediendo en ocasiones y negociar no renunciando a ciertas cuestiones. Yo creo que cada escuela pueda tener el papel de un partido político sin identificarse con uno, porque tampoco me gustaría hacerlo así, ¿eh? Es decir, no, una escuela no será el PNV, la otra EH Bildu, sino que yo creo que el partido político será el nombre del centro escolar. Yo creo que es lo mejor, porque no quiero tampoco que haya, bueno, pues, recelos o lo que sea. Sería mucho más natural hacerlo así y asumir ese papel. Nosotros lo haremos como un pleno normal, es decir, vendrán. Cada uno tendrá su número de junteros, harán una exposición, una primera parte, negociarán en el mismo día, porque no van a poder tener la opción de negociar previamente, puesto que cada uno estará en su centro escolar. Haremos un receso el tiempo que haga falta para que puedan llegar a acuerdos y continuará el pleno con normalidad. Y además, de hecho, ese pleno se retransmitirá en streaming, de manera que sus compañeros y compañeras también los puedan seguir desde el centro escolar, incluso sus familiares o sus amigos también, que lo puedan seguir, que es algo que, bueno, que es una herramienta positiva también en las juntas. Y tendremos también espacios habilitados, no solamente el del pleno, sino el de la sala de comisiones y de las ruedas de prensa, para que quien quiera también los pueda seguir desde ahí. Yo creo que ese rol lo van a asumir perfectamente, seguro que les gusta, porque además cuando recibimos, es curioso, cuando recibimos a estudiantes en juntas generales y cuando les invitamos a sentarse en los escaños, ¿no?, cuando se sientan de manera natural cada uno en su sitio y tal, y les suelo decir, bueno, pues aquí se sienta, pues, el diputado general actual, ¿no? Y eso les encanta, eso les encanta. Y luego siempre les digo que el atril es el lugar de la tortura, porque es muy difícil enfrentarse a un micrófono delante de un montón de gente que escucha, que puede incluso pensar, estar totalmente en desacuerdo con lo que pueda estar diciendo, incluso criticarlo y hacer gestos, porque esas cosas también pasan. Y para mi sorpresa, cuando les digo, bueno, pues vamos a sacarnos una foto de grupo aquí tal, todos quieren coger el micrófono. Eso les suele gustar mucho. Luego veremos a ver si luego pueden tener el miedo escénico, que creo que nos ha pasado a todos, excepto a una u otra persona que pueda tener mucha suerte, pero en principio nos ha pasado a todos. Y bueno, pues que puedan hacerlo así, yo creo que es importante, porque otra de las cuestiones que solemos trabajar también en juntas, siempre les pregunto, ¿no?, previamente y luego después, ¿alguna de vosotras quiere dedicarse a esto en un futuro? Y no quiero decir que mis chapas
sirvan, pero yo creo que tienen que tener también conciencia de la importancia de la función política, ¿no? Estamos haciendo país entre todos y no es una cuestión que hacen algunas personas, sino que todos debemos participar, y además se puede participar de maneras muy diferentes. Y que lo puedan hacer en un pleno, pues yo creo que es francamente positivo, y desde luego agradezco a la Diputación esa oportunidad, y también, por supuesto, a Iker el trabajo que vayan a hacer para prepararles, porque entiendo que no va a ser fácil. Evidentemente, konbidatuak izango zeate pleno hortara. Deituko zaituztegu, ze pentsatzen dut ere zuen rola ere importantea dela, ze hemen hitz egiten ari gera politika gintzari buruz, politika egiteko moduak eta gestio demokratiko horri buruz, eta noski komunikabideak hor paper importante bat dakazue politika egiteko rol horretan. Eta, bueno, espero dezagun, gaztek alako rol joku eta joku hitza ondo honen bidez, nolabaitxe instituzioetara gerturatzea eta politika den ejerzizio dariketa demokratiko bat egin dezaten. Ez dakit beste galderaren bat edo baduzuen edo? Bueno, eskertzea besterik, honetorri zatagatik, mila esker.